Kaixo, ni Aitor naiz, lehen hezkuntzako ikaslea naiz, azken urtekoa. E, Aipamen orokorretik nator, lehenengo tutore bezala espezializatu nintzen, eta aurten bigarren aipamen bezala hezkuntza berezia aukeratu dut egitea. Eta, lehenik, eskerrak ematea batzar honetara gonbidetxagatik. Eta, batzar honetara ekarri dudan izenburua da laguntza berriz pentsatzen, aurra erdigunean eta testu ingurua eraldatzeko begira da. Eta, izenburu honekin transmititu nahi dudana da, apoioa azkenean ez dela soilik ikasle batentzat zuzenduta, ez? Ikasle bati arreta eskaintza, baizik eta pizkat globala, ez? Azkenean nik uste dute aur guztiak eskolaren parte sentitu behar direla. Eta, bakoitzak segurtasuna behar duela gela barruan, eta ikasteko aukera berdinak izan behar dituzte guztiek, ez? Orduan, baita ere hori lortzeko, izenburuan sartu dute testu inguru eraldatzea, ze nire ustez hori guztiz beharrezkoa da hori lortzeko. Eta, hemen PT-aren funtzioaz itxagateaz gain, baita ere sartuko dut nire begirada, nire bizipenak, ikasi dudana, nire ikaskuntzak, eta, azkenean guzti hori partekatu nahi dut. PT-aren aipamenaren amaiera honetan, nire perfil pertsonala eta profesionala iraikitzeko bidean nago, eta, nire ustez prozesu hau ez da hemen bukatzen, ez? Irakasle guztiok, etengabe ikasteko gai egon, prest egon bar gara, eta, hezkuntza inklusiboaren barruan laguntza da, hitz honetaz asko hitz egin dugu, presente egon da aipamen osoan, urte osoan, eta, nire ustez praktikak hastean, edo, aipamena hastean, laguntzaren beste kontzeptu bat neukan, ez? Pentsatzen nuen laguntza bakarrik zela, adibidez, ikasle batzuetan moldaketak egitea, gauzak beste modu batean azaltzea, baina, konturatu naiz laguntza hori ez dela, ez? Laguntza pisu guztiz handiagoa dauka, ez? Nire ustez hezkuntza inklusiboan oso elementu garrantzitsua da, eta, daukan pisua sakonagoa da, ez? Laguntza, begirada bat bezala interpretatzen dut orain, aurra nola ikasten duen, zeintzu diren bere beharrak, nola interpretatzen dudan nik hori, gero ingurunea nola aztertzen dudan ere sartzen da, gauza pila bat barne sartzen ditu, ez? Praktikak, egin dituan praktikak oso esanguratzeak izan dira niretzako, ze irakasle moduan lehenengo pertsonatik bizitzeko dauko aukera, ez? Eta, hasieratik konturatu nintzen praktiketan, PT-a denbora guztian mugitu behar dela, ez? Lehenengo momentutik niri PT-ak esan zidan, gela askotan egongo ginela, ez bakarrik batean. Eta, hori ulertu nuen, PT-aren mundua ez dela leku finko batean, ez? PT-ak malguak izan behar gara, denbora guztian mugitzen, gelaz gelatik. Eta, hor presente izan behar dugu, gela bakoitza desberdina dela, ikasle bakoitza desberdina dela, eta orduan, egoera desberdinei egokitzeko oso kapazak izan behar garela PT-ak, ez? Gero, nire motivazio nagusia hemen da, aurrak ikusiak eta, ez dakit, taldearen parte sentitzea, ez? Ez egotea, hori, taldearen parte sentitzea. Eta, nire ustez, inklusioa ez da denok gela berdinen egotea, ez?
nire ustez, guztiok gelaren parte sentitu behar dira, ez? Inklusioa da, haur bakoitza sentitzea bere lekua duela gelan, bere ahotsa entzuten dela, ez? Eta azkenean, eskolak helburu hori behatu behar du, ez? Ikasle guztiak pertenentzia, ez dakit, sentitzea, ez? Eta, gero modulo honetan zehar, aipamen osoan zehar modulo honetan batez ere presente egon den galdera bat, izan da, nola diseinatu genezake laguntza sistema bat, 21. mendeko eskolan, ume guztien beharrak asetzeko. Eta, galdera hori erantzuten saiatzean, nik uste dut, eskola inklusiboan laguntza ez da salbuespena izan behar. Osea, askotan laguntza etortzen da diagnostiko baten ondoren edo oztopo baten ondoren, baina nire ustez laguntza beti presente egon behar da eskoletan. Metodologian, espazioetan, ebaluazioan, erritmoetan, nire ustez beti presente egon behar da, eta ez da, ez da izan behar momentu zehatz batean, adibidez, momentu zehatz batean, identifikatu behar da, osea, identifikatzen da, hor laguntza behar dela. Nire ustez beti presente egon behar da. Bigarrenatan bezala, nire profila irakitzaren bidean, nire buruari egin diodan galdera da, zer da laguntza, ez? Zer da apoioa. Eta, lehen izan dudan moduan, hasieran pentsatzen nuen, zela hori, ez? Fitxa bat moldatzea edo ikasle baten ondoan esertzea, ez? Baina praktikekin, mintegiekin eta aipamen osoan zehar, kontu dut naiz ezetz. Azkenean begirada egokia izatea dela, ez? Laguntza ez da ekintza isolatu bat. Laguntza behar du, aurra ulertzea, eta gero baita ere, eskolako testu ingurua aztertzea, ez? Alde batetik, pete batek behar du, adibidez, irakurketa errazteko estrategiak edo material egokitzapenak, hori egiten jakin behar du. Nire ustez, hori baino aurretik, begirada egokia behar da, ez? Nire ustez, umeak pertsonak bezala ikusi behar ditugu, ez ikasle bezala, eta hori oso presente izan dudan printzipio bat izan da. Eta, horrek nire ideiara, nire profilaren oinarri bat da. Ze oso azkar joaten gara akademikora, baina nire ustez akademikoa baino nel lehen etxi behar dugu aurra ondo ezagutzea. Horregatik, laguntza nik uste dute pertsona ezagutzetik hasten dela. Lehenengo jakin behar dugu aurrari zer gustatzen zaion, nola ikasten duen, ze beldur dituen, ze egoeratan blokeatzen den. Eta hori jakinda, dakizu jakingo duzu jokabideen atzean ze realitate dagoen, ez? Ume bakoitzan. Gero baita ere, asko zentratzen gara, arazoak zuzentzeaz, nire ustez lehenengo aurrari entzun eta aurrari ulertu behar duzu, hori zuzendu baino lehen, ez? Eta, hauen golatzeko, hitza izango litzateke harremanak, ez? Harremanak sortzea. Hori da lehen gauza egin behar duguna. Eta, nire ustez praktiketan hori ikusteko aukera izan dut, ze ikasleak oso harreman ona zeukaten nire petearekin, nire tutorekin, ze, asko hitz egiten zuen beraien artean, beti zeukan momentu libreak baien gauzetaz hitz egiteko, ez? Eta nabaritzen nuen ikasleak segurtasun handiz joaten zirela beraien gana, eta hori da harremanak sortzea azkenean, ez? Zu ikasle bezala segurtasuna izatea, ze gertatzen zaizun aipatzeko zure tutoreari, ez?
Gero, praktiketako mintegietan ikusi genuen icebergaren ideia ez, eta, bueno, zu irudikatu behar duzu iceberg bat, eta goian ikusten dira jokabideak, baina behan ikusten ez dena dira beharrak, beldurrak, eta gu jakin behar dugu, jokabide horren atzean, faktore horiek egon aldirela, ez? Eta, beharrak zeintzuk diren bilatzen jakin behar dugu. Hirugarren puntu bezala, oso interesgarria iruditu zait aipamena irakatsi didanaz egitea. Eta, lehenengo puntu bezala, askotan hitz egiten dugu klasean, ez? Ekitateaz, laguntzaz edo inklusioaz, ez? Baina nire ustez, kontzeptu guzti horiek eguneroko momentu txikietan agertzen dira ere, ez? Ze petearen lana ez da bakarrik planifikatuta dagoena egitea. Baizik eta petearen lanan askotan espero ez dituzun gertaerak gertatzen dira eta horiek ere irakurtzen jakin behar duzu. Eguneroko gauzetan edo agian zarantzak izango ditugu ez, baina atzean ze behar dauden identifikatzen jakin behar dugu. Gero, petearen lana oso dinamikoa da, lehen esan duan bezala, gela askotan mugitzen ginen, baina gero, konturatu nintzen, petearen lana hori dela, ez? Mugimenduan egotea, behatzen egotea, behar berriak atzematea, eta, gero, atera den beste idei bat da nahia eta beharra ezberdindu behar dugula, eta, hau egoera batekin lotu nahi dut, ze praktikan geundela, ikasle batek, peteak esan zion ikasle bati, ariketa bat egiteko atera nahi bazuen pete gelara, ez? Eta ikasleak esan zuen ezetz, gelan geratu nahi zuela. Eta, gu erabaki hori errespetatu genuen eta gelan geratu ginen. Baina hor, egoera horri bueltak ematen egon nintzen, eta konturatu nintzen, batzuetan gure nahia dela, ez dakit, adibidez eskaintzea ikasle horri lasitasun gehiago ez, baina bere beharra guztiz kontrakoa da, bere beharra da gelan geratzea, pertenentzia sentsazioa izatea gelan ez, desberdinez izatea ateratxagatik. Eta nire ustez, nahia eta beharraren kontzeptu hori oso ondo ezberdindu behar dugu. Gero, oso presente egon den beste ideia bat izan da pertsonak ez dituztela oztopoak, ingurunea dela oztopoak sortzen dituena. Eta, beste egoera batekin lotzen dut hau, ze bi antzesle etorri ziren praktiketan antzerki bat egitera ez, eta antzerkiren volumena oso altu zegoen, eta zegoen eska bat eskuak belarrietan ez, basarataren gatik. Eta peteak komentatu zidan hipersentsibilitatea zeukala, eta antzerkitik joan behar izan zen. Baina nire ustez hori esen erabaki zuzena ez. Nire ustez volumena bakarrik pizkat heistarekin denok disfrutatu ahal genuen antzerkia inor irten behar izan gabe, ez? Ze, niretzako ere zegoen volumena gaizki eta hor konturatzen zara, esan duen moduan, oztopoak ez daudela pertsonengan, baizik eta ingurunean. Orain laugarren atal honetan, identifikatutako hutsunei buruz hitz egingo dizuet. Eta, identifikatutako lehenengo hutsune bezala, aipatuko nuke, galderak nola egiten ditugun, ez? Ze askotan ikasle bat zaitasun bat duenean, gure lehenengo galdera da, zer gertatzen zaio auroni, edo zer egin behar dugu auronekin, eta nire ustez, galderaren norabidea ez da hori esan behar. Izan behar da,
zer oztopo sortzen ari gara gu konturatu gabe, edo zer da, testu inguruan zer dago faiatzen aur honek garapena ez izateko, ez? Eta nire ustez, lehenengo puntu bezala edo utxune bezala, galderaren norabide hori aldatzea izango litzateke. Gero baita ere beste utxune bate aurkitzen dut diagnostikoari ematen diogun pisuan, ez? Nire ustez pisu gehiegi ematen diogu diagnostikoari, eta azkenean etiketa bat da. Mintegian askotan atera da ideia hau, dela badirudi diagnostikorik gabe ez daukazula kalitatezko hezkuntza izateko aukera, ez? Eta, nire ustez hori da... ez dakit, ez dut ulertzen hori. Nire ustez guztiok izan behar dugu aukera berdina kalitatezko hezkuntza izateko, eta nire ustez diagnostiko batek ezin du ikasteko atea zabaldu edo itxi, ez? Nire ustez laguntza eskubide bat da. Así que, beste utxune bat da egokitzapena beti ondoren ailegatzen dela, ez? Beti lehenengo jarduera normala egiten dugu, ez? Eta gero egokitzapena ondoren etortzen da. Baina zergatik ezin dugu egin egokitzapena jarduera egitean, ez? Eta beti egiten dugu bakarrik. Beste aldetik, azterketa bat egitera joango ziren ikasleak, eta azterketa egin baino lehen irakasleak eman zizkion aurreko azterketaren notak. Eta, karo, hori emozionalki baldintzatu zuen eurrengo azterketa. Adibidez, ni ikasle bat triste ikusi nuen azterketa egiten, joan nintzen beraren gana eta esan zidan. Aurreko azterketa ez dut gainditu, beraz orain egingo dudana, ez dut gaindituko. Ez, eta nire ustez gauza horiek emozionalki gu pentsatu behar dugu zer egin daukan horrelako gauzak egitea, ez? Azterketa, nahiko urduritasun nahiko daukazu azterketa batean, ezin duzu eman azterketan hasi baino lehen aurreko azterketa den nota, ez? Eta, nire ustez horrekin lotuta ere oso azkar goaz akademikora, eta nire ustez akademiko baino lehen aurraren ongizatea eta aurra nola dagoen guztiz garrantzitsuagoa izan behar da, ez? Bosgarren atal honetan, utxunetatik abiatuz, nire hobekuntza proposamenak azalduko ditut. Eta, lehenengo proposamen bezala, nire ustez elkarlana indartzea da. Azkenean, ez dakit, beti entzuten da petea dela figura isolatu bat, ikasle zehatz batzuk ateratzen dituena, eta nire ustez komunitatearen parte izan behar da, ikasleekin, irakasleekin eta familiakin elkartzen dena. Eta, praktiketan ikusi dut, momentu oso zehatzetan elkartzen dela PT irakasleekin, ez? Nire ustez momentu, ez dakit, astean zehar, momentu batzuk eskaini behar dira, benetan PTA eta irakasleak elkartzeko, eta hor, gauzak prestatzeko, materiala prestatzeko, egokitzapenak egiteko, baina nire ustez oso garrantzitsua da, ez dakit, ordu finkoak izatea, denak elkartzeko eta dena egiteko, ez? Ze bestela, oso momentu gutxi daude elkarlan aritzeko, eta adibidez ni ikusi dut pasilloetan, ez? Momentu batean esaten dutela, hau prestatu behar dugu, ez? Baina nire ustez momentu jakin batzuk eskaini behar dira hori egiteko. Gero baita ere ikaslaren ahotsa entzutea nire ustez oso funtsezkoa da. Zu entzuten baduzu zer nahi duen ikaslea, zer nahi duen, zer gustatzen zaion, eta zu jarduerak prestatzen badituzu
ba, esan duen horri buruz, ba, berak asko eskertuko du, ez? Eta ikastea asko errazago izango da berarentzat. Gero baita ere, Index for Inclusion aipatu nahi dut hemen, bueno, badakigunez ikastetxe batek egindako gida bat eta 3 dimentsiotan mugitzen da, eta bueno, aipatzen dudan guztia hemen sartzen da azkenean, ez? Sartuta dauden 3 dimentsioak dira praktika inklusiboa, kultura inklusiboa eta politika inklusiboa. Eta, bueno, praktikan adibidez sartzen da, hezkuntza eraldatzearen ideia, ez? Eta gero ikasle guztientzat hezkuntza irisgarria izatea. Gero kulturaren barruan sartzen da esan dudana, ez? Petea irakasle eta ikasleekin eta familiekin elkarlanean eta lankidetzan egon behar dela eta komunitatea sortzearen ideia hori, ez? Eta gero politikaren barruan, adibidez, ikasle guztien zaintza bermatu behar dugula, ez? 6. eta azken puntu bezala, nire erronka eta konpromisoak azalduko ditut, eta, bueno, ni azteko badakit nire profila oraindik ez dagoela garatuta, ez? Azkenean irakasle bezala jakin behar dugu etengabe gure burua zalantzan jartzen egon behar garela, ez? Eta, bueno, lehenengo konpromiso bezala daukat jokabideren atzean ze behar dagoen identifikatzea eta aztertzea, ez? Hori, adibidez, ikasle batek lan egiten ez duenean, agian ez da alferrik dagoela, agian da nekatuta dagoelako, ez? Gero, ikasle batek bagelatik atera ez nahi duenean, agian ez da laguntza ez nahi duela, ez? Agian da, gelan egotea eta pertenentzia sentitzea nahi duela, ez? Eta honekin lotura, honekin lotuta sartzen dut ere lehen impultsotik ez erantzutearen konpromisoa, ez? Nire ustez, zerbait esan baino lehen, zer erantzungo dugun pentsatu behar dugu, ez? Eta, bakoitzak izango du bere egun nekatuagoak edo ez hainonak, baina hori egiten jakin behar dugu. Gero konprometitzen naiz harremanak eraikitzera, hilabete hauetan ikusi dut zelako garrantzia duen honek, ez? Ikaslei segurtasuna eskaintzea, eta, hori azkenean beraiek asko eskertuko dute. Eta, bueno, ikaslei ez epaitzea, akats baten ondoren bere ondoan jartzea, ez? Eta honekin batera, ikaslearen ahotsa kontuan hartzera ere konprometitzen naiz. Eta aurrei, galdetu zer behar duten, nola sentitzen diren, zer laguntza behar duten, ez? Gu bereik ere adierazi aldigute guri zelako laguntza nahi duten, ez? Gero, nire ustez peteak izan behar gara ausartak, ez? Testu ingurua eraldatzeko. Eta gero ikasleari ezin diogu eskatu sistemara egokitzea. Nire ustez, lehen aipatu dudan moduan, oztopoak egituran daude, ez ikaslean, eta orduan ezin diogu ikasleari sistemara egokitzea, ez? Eta horretarako, oso garrantzitsua da, eta baitere honetara konprometitzen naiz, da elkarlanean aritzera, ez? Esan dudan moduan ja hainbat aldiz, komunitate bat sortzera irakasle guztiekin batera. Beraz, mila esker berriro batzar honetara gonbidatzeagatik eta espero dut gustatu izana.